Egun on, emakumeen kadete Euskal Koparen zozketa egingo dugu. Buenas, vamos a proceder al sorteo de la Copa Vasca Cadete Femenina. Bueno, dakizuen bezala 8 taldek parte hartuko dute. Como sabéis, participan 8 equipos. Talde hauek lurraldetako emakumeen kadete txapelketako talde hoberenak dira. Estos equipos son los mejor clasificados de las tres competiciones cadetes femeninas territoriales. Kasu honetan, Gipuzkoako 3 talde, Bizkaiko 3 talde eta Arabako 2 talde. En este caso, 3 equipos de Gipuzkoa, 3 equipos de Bizkaia y 2 equipos de Álava. Talde hauek hurrengoak dira, los equipos son los siguientes. Lehenengo sailkatuak, Real Sociedad, Athletic Club eta Deportibo Alavés. Bigarren sailkatuak, Eibar, Pauldarrak eta Lakua de Vitoria. Eta hirugarren bi taldeak, Intxaurdi eta Bizkerre. 8 talde hauek bi multzotan parte hartuko dute. Lau batetik eta beste lau bestetik. Vale. Estos 8 equipos van a participar en dos grupos, disputando el primer grupo 4 equipos y el segundo otros 4. Eta gero, multzoen liga ostean, laugarren jardunaldi bat edukiko dute eta bosgarren jardunaldi bat. Vale. Después de la competición de grupos, de la liga de grupos, jugarán todos estos equipos una cuarta jornada y una quinta jornada. Multzo hauek, eta baita hurrengo bi jardunaldi hauek, maiatzak 10, 17, 24, 31 eta ekainak 7an jolastuko dira partiduak. Los equipos, los partidos correspondientes a la liguilla y a la cuarta y quinta jornada se disputarán los días 10, 17, 24, 31 de mayo y 7 de junio. Honetaz gain, multzoak egiteko irizpide bat hartu da kontutan. Para hacer los grupos se ha tenido en cuenta un criterio. Orduan, multzoak honela izango dira. Lehenengo hiru sailkatuetatik, lehenengo multzoan egongo da lehen sailkatu bat, bigarren sailkatu bi eta hirugarren sailkatu bat. Vale? En el primer grupo habrá un primer clasificado, dos segundos clasificados y un tercer clasificado. Eta bigarren multzoan, en el segundo grupo, habrá, egongo dira, bi lehenengo sailkatu, bigarren sailkatu bat, eta hirugarren sailkatu bat. En el segundo, bigarren multzoan, vale, en el segundo grupo, habrá dos primeros clasificados, un segundo clasificado y un tercer clasificado. Orduan, lehenik eta behin, multzoen zozketa egingo dugu, eta gero partiduen ordena. Entonces, en un principio vamos a hacer el sorteo de los grupos, y luego haremos el orden de partidos dentro del mismo grupo para la liguilla. Orduan, hau honela kontutan izanda, teniendo esto en cuenta de esta manera, hemen ditugu lehen hiru sailkatuak. Tenemos ahora mismo las tres bolas con los tres primeros clasificados. Esan dugun bezala, como hemos dicho, Real Sociedad, Athletic Club eta Deportibo Alavés. Orduan, sacaremos la primera bola, lehenengo sailkatu aterako dugu, eta hori izango da lehenengo multzoko lehen sailkatu bakarra. Eta beste bi lehenengoak joango dira bigarren multzora. Y los otros dos primeros clasificados irán al grupo 2, vale? Beraz, lehenengo multzoan egongo den lehen sailkatu bakarra hurrengoa izango da. Real Sociedad, vale? Eta kasu honetan, beste bigarren multzoan egongo diren lehen bi lehenengoak hurrengoak dira. Los dos primeros que están en el grupo 2 serán Athletic Club, vale? Athletic Club eta bestea Deportibo Alavés, vale? Orduan, esan dugun bezala, lehenengo multzoan lehen sailkatu bat dala Real Sociedad, eta bigarren multzoan bi lehenengo sailkatu esango dira Athletic Club eta Deportibo Alavés. Como hemos indicado, un primer clasificado al grupo 1, que es la Real Sociedad, y dos primeros clasificados al grupo 2, que son Athletic Club y Deportibo Alavés. Orain, bigarrenekin egingo dugu zozketa. Ahora vamos a realizar el mismo sorteo con los segundos clasificados, eta hemen bi bigarren joango dira lehenengo multzora, eta bigarren bat joango da bigarren multzora. En este caso, dos segundos clasificados irán al grupo 1 y un segundo clasificado irá al grupo 2. Orduan, un segundo, lehenengo bigar-, osea, bigarren bat, lehenengo multzora doana, un segundo que va al grupo 1 da Pauldarrak, vale? Pauldarrak lehenengo multzora. Orain aterako duguna joango da bigarren multzora, Segundo clasificado que va al grupo 2. Eta esango da, y es Lakua de Vitoria. Lakua de Vitoria, vale. Eta beste bigarrena doala lehenengo multzora, esango da Eibar Sociedad Deportiva, vale? Orduan, bigarrenetatik Pauldarrak eta Eibar Sociedad Deportiva joan dira lehenengo multzora, eta Club Deportivo Lakua joan da bigarren multzora. De los segundos clasificados, el Pau Darrak y la Sociedad Deportiva Eibar han ido al grupo 1 y al grupo 2 ha ido el Lakua Vitoria Gasteiz. Eta azkenik, y por último, sortearemos los dos terceros, bi hirugarrenak zozketatuko ditugu. Kasu honetan bakoitza multzo batera joango da. Sortearemos los terceros, que en este caso cada uno irá a un grupo. Vale, lehenengo multzora, al primer grupo irá el tercer clasificado, Bizkerre. Vale? Eta bigarren multzora, al segundo grupo, irá el Intxaurdi. Intxaurdi, vale? Beraz, multzoak honela geratu dira. Por lo tanto, los grupos han quedado de esta manera. Lehenengo multzoa, primer grupo, Real Sociedad, Paul Darrak, Eibar eta Bizkerre. Bigarren multzoa, segundo grupo, Athletic Club, Deportivo Alavés, Lakua eta Intxaurdi. Y Intxaurdi, vale? Orain, multzo bakoitzaren zozketa egingo dugu. Ahora vamos a hacer, dentro de cada uno de los grupos, el sorteo para el primer enfrentamiento y en base a ese primer enfrentamiento se hará el orden de la liguilla. ¿Vale? Lehenengo multzoaren zozketa egingo dugu lehenengo, haremos el sorteo del primer grupo primero, ¿vale? Vale, kasu honetan, en este caso, nos han solicitado, edo eskatu digute, bi taldek, ahal izan ezkero lehenengo jardunaldia kanpoan, hastea, vale? En este caso nos han solicitado dos equipos, iniciar la competición el primer fin de semana fuera, que son la Real Sociedad y la Sociedad Deportiva Eibar, que coinciden en grupo. Por lo tanto, ya que es una liguilla, haremos que jueguen el partido fuera, en base al sorteo, que el enfrentamiento sí que será el que corresponda, pero en caso de sacar primero uno de esos equipos, lo pondremos como visitante, vale? Kasu honetan, bi hauek lehenengo jardunaldia kanpoan hastea eskatu dute, beraz, euren bola lehenengo atera ezkero, kanpoko talde bezala ipiniko dugu, bale? Bueno, goazen egitera lehenengo partiduaren etxeko taldea, Paul Darrak. Eta lehenengo partiduaren kanpoko taldea, Eibar. Sociedad Deportiva Eibar. Vale. Eta orain, bigarren partiduaren etxeko taldea, Bizkerre, eta beraz, lehenengo partiduko kanpoko taldea, Real Sociedad. Bueno, kasu honetan, eskatu bezala, Paul Darrak Sociedad Deportiva Eibar eta Bizkerre, Real Sociedad. Lehenengo multzoko lehen jardunaldia, Paul Darrak Sociedad Deportiva Eibar eta Bizkerre Real Sociedad. Vale? Orain bigarren multzoko partiduen ordena aterako dugu, eta horrela ja hori ere Bigarren multzo honetan, esan dugun bezala, falta diren beste lau taldeak ditugu. Athletic Club, Deportivo Alavés, Intxaurdi eta Lakua Vitoria. Lau talde hauen partiduen lehen partiduan orden aterako dugu. Kasu honetan, etxeko lehenengo taldea, primer partido en casa, Intxaurdi, Kirol Elkartea, eta bere kontrako taldea, Intxaurdi Lakua lehenengo partidua, eta lehenengo partidua, osea, bigarren multzoko bigarren partidua, etxeko talde bezala, Deportivo Alavés, barkatu, bale? Eta kanpoko talde bezala, kasu honetan, Athletic Athletic Club. Beraz, bigarren multzoan, lehenengo jardunaldia, Intxaurdi Kirol Elkartea, Lakua Vitoria Gasteiz, eta bigarren partidua Deportivo Alavés Athletic Club. Bueno, multzo hauetako, multzo biak eginda, lehenengo hiru jardunaldiak liga bezala jolastuko dute, hechos los grupos de los dos grupos y el primer enfrentamiento, juegan la primera parte de la competición como liguilla a una vuelta, eta gero bigarren zati bezala, como segunda parte, la competición, tendrá una jornada cuarta y una quinta en la que se enfrentan por orden de clasificación. Bale, bigarren zati bezala, laugarren eta bosgarren jardunaldi bat egongo da, non multzo bakoitzaren sailkapenaren arabera gurutzatzen diren, bale? Eta gurutzatzen diren zerrenda zirkularrean dago araututa, el orden de cruces está en la circular regulado, da esango litzateke lehenengo multzoko lehenengoa, bigarren multzoko bigarrenarekin, bigarren multzoko lehenengoa, lehenengo multzoko bigarrenarekin, lehenengo multzoko hirugarrena, bigarren multzoko laugarrenarekin, eta lehenengo multzoko laugarrena, bigarren multzoko hirugarrenekin. ¿Vale? El orden de enfrentamientos para la cuarta jornada es el primero del grupo 1 contra el segundo del grupo 2 y el segundo del grupo 1 contra el primero del grupo 2. Y por otro lado se enfrentarán el tercero del grupo 1 contra el cuarto del grupo 2 y el cuarto del grupo 1 contra el tercero del grupo 2. Eta azkenengo jardunaldia bezala, y la última jornada, esango litzateke, sería lehenengo partiduko irabazlea, bigarren partidoko irabazlearen aurka, el vencedor del primer partido contra el vencedor del segundo partido, el perdedor del primer partido contra el perdedor del segundo partido, lehenengo partiduko galtzailea, bigarren partiduko galtzailearen aurka, eta gero, hirugarren partiduko irabazlea, laugarren partiduko irabazlearen aurka, el vencedor del tercer partido contra el vencedor del cuarto partido, eta hirugarren partiduko galtzailea, laugarren partiduko galtzailearen aurka, el perdedor del tercer partido contra el perdedor del cuarto partido. Eta hori izango litzateke azkenengo jardunaldia. Bale, informazio guzti hau zirkularrean daukazue, zirkularra bialiko dizuegu klubi, da publikatuko da, eta bueno, araudia, txapelketaren inguruko araudi guztia zirkularrean dago eskegita. Bale? Ba, besterik gabe, eskerrik asko.